Kirmen eta Mikel hemen gabiz, egon dira probatzen, eta zozen hartzen joan dira, beraz, laizten etorriko. Gaurko ekitaldi honekin amaitzen ditugu jardunaldi hauek, hitza eta musikaren inguruan antolatu ditugunak. Eta despeditzen gara, otsailaren amaiera edo martxoaren hasiera arte, nun antolatuko ditugun beste ekitaldi batzuk, beste mordoska bat, baina haiek ja aurreratzen dizuet, izango direla ekainean Arriagan irakurriko dugun liburuaren eta idazlearen ingurukoak. Hori etorriko da, eta gaurko gonbidatuak Mikel Urdangarin eta Kirmen Uribe. Eskerrak ez daude hemen, baina eskerrak ematen dizkiet, badakit guztiz lanpetuta daudela, batez ere Mikel, erabat gainezka, baina onartu dute gonbidea eta etorri dira, eta jazta. Hemen veteranuak zaretenok, igual gogoratuko duzue, ekitaldi berbera egin gendula, oain dela 6-7 urte, 2009an, eta gai beraren inguruan, hau da, hitza eta musikaren gainean. Orduko hartan, kontatu ziguten, euren sortze prozesua, euren lanen sortze prozesua nolakoa izaten zen, bai bakoitzak bere aldetik egiten zituen lanetan, eta baita elkarrekin kolaborazioan egiten zituzten lanetan ere. Hala, esate baterako, lehenengo kasu batzuetan, Mikelek ipintzen zuen asmatutako musikaren gainean, Kirmenek hitzak ipintzen zituen, edo beste kasu batzuetan, Mikelek Kirmenen poemaren gainean jartzen zuen musika. Batzuetan lehenengo zan letra, eta beste batzuetan lehenengo zan musika. Hori dena kontatu ziguten oain dela 7 urte, eta guri denbora tarte desentea iruditu zaigu egokia zala, hainbeste urte pasatuta gero, berriro ere bikote hau ona ekartzea. Orduan, gaur ere antzekoa, nik bintzat antzekoa espero dut, batetik bakoitzak bere aldetik zertzuk egiten dituen, eta gero kolaborazioan, elkarren kolaborazioan ere zertzuk egin dituzten, agian gauza zaharrak kontatuko dituzten, agian azken urte hauetakoak. Beraz, gaurko ekitaldiak ez dauka beste misteriorik. Mikel eta Kirmen 6-7 urte geroago berriz ere gurekin. Besterik ez. Hor amaieran, baten bat badago klasikoen hitzaldien liburu gabe, hor badauka, ale bat hartzia amaieran, eta baita ere baten batek ez badu informazioa jasotzen, laga hor e-maila eta telefonoa, eta gu jasoko dugu gure artxiboan sartzeko. Besterik ez. Mobilak amatako. Eskerrik asko, Pedro. Aurkezpenegatik, eskerrik asko Bilbozarra euskaltegia, eskaltzen dira, areto ustearren, eta, 7 urte pasatu dira, baina guri oso laburra intzaigu, ez? Batxe, da, bizi. Enek 7 urte pasadienek, baina horrein, gioia repasatzen ari nintzela, pentsatzen hasi naiz, nik Kirmen ez dugu errepikatuko hain dela. Hau da gioia. 7 urteko. Hori da, azken, gioia. Errepikatzen badara, edadean kontu hori.
Kirmezu goratzen zela ezagutu ginen. Bai, a ber, ni orduan Emilen Gasteizen Euskal Filologia ikasten edo ikasi berri, bukatu berri, ez, ja. Eta, bueno, han egia esan asko ikasi nuen, baina batez ere klasetatik kanpo, ez. Nintzako pixkat izan zen, oso irakasme hona genituen, baina literaturaz ezen asko, klasetan datzen asko ematen, eta uste nuen idazle gehiago eta ezagutuko nituela, baina etzen da izan. Eta idazleak eta musikariak eta artistak ezagutu nituen kanpora, ez? Azularren tradiziozko ipuinetan bezala, Azularre kontatzen du Salamankako leize hortan, ez? Nola gehiago ikasten zenuen unibertsitatean bertan. Gu leize batean, guk ez genuen elkarra ezagutu Gasteizko leize batean, baina bai leize esan nahi dut taberna batean. Baina ezagutu genuen elkar atletikeko partidu bat ikusten. Eta izan zen Jose Mari Isasi idazlea eta kazetariaren bitartez. Orduan Jose Mari zen nire klasekoa, baina ja Euskal Filologia eta gero sartu nintzen doktoratza egiten literaturan. Eta, bueno, nintzen onarrotarra izanik eta esan, erdi galdutan enbilen, ikerragresko maila zeukaten, adibidez, Jose Mari Isasi Mikelen lehengusuak, ikerragresko maila zeukan literatura teoria, ez da gana. Eta berak esan zidan, zuk ezagutu behar duzunien lehengusu eta ezagutzen nuen bere diskoa, baina hola pixka lotxatu egiten nintzen beraz zuzenean hitz egiten, lehenengo diskoa Mikelena ezagutzen duzu, oso edarra. Eta, bueno, atletikaren bitartez, geratu ginenan atletika ikusteko Jose Mari, Mikel eta Irurok, eta horrela hasi ginen, Valverdek, ez? Zuzentzen zuen orduan. Ez? Ez? Stepanovic ez. Bai, bueno, hori da. Ez gara ingazteak. Eta goratzen zela, Zena izo una atletik. Hori ere eman zuru baina. Ze kompetizio zen da gizu? Europa izan, baina Stepanovicekin, bai. Valverderekin ez. Valverde gerokoa bada. Eta zein gerun eradak gizu? Horatzen zara? Joan ginen kalera. Ez, atletik ez. Ira, zi. Galdu geno. Horra, ezagutu ginen bai, hor nengo nidazen artikan. Danak eruditoak. Alakotan pentsatu behar duzu ze esate duzun ere, ez da? Baina, bueno. Kirmen idazle oso fina izan arren bagi kaletarra izaten, eta kaleko hizkuntzan, askotan iruditzen zait kaleko hizkuntzan idazten duela. Hitzak oso ondo aukeratuta eta kalitateari uko egin gabe, baina beti mesua helarazteko premia horrekin, ez da beti ulergarri eta gustot hori eskertzeko. Hoxe da kantu bat, Bar Puerto deritzona eta, bueno, gu ez da izango arrotzeko modukoa, baina egia esan gure egunsenti asko ikusi dut garrekin. Ego ez duzu lehigotek baino gehiago. Eta egunsentia heldura arteko tarte horiek emankorrak izan dira beti. Gutxitan, guk esaten genuen barran ditzen dugu, baina beti maximo batek dela ondo pasatu, ondo eta ez ginen isilik gotekoak. Batzutan kalterako, baina kantu honetan olako leku bat asaltzen da, guk sarritan konpartitzen genuna edo bizitzen genuena, leku bat non persona libre sentidu alzan, ez da gauza importantea, gaur egun eta beti.
Aspaldi zaldun eban harima, soli geratzen jata gorputza. Bizitzak askotan kolpatu nau baina, oraindik libre daukat bihotza. Etorri zaitea erdu eskuen moixu lastana, guazen Biobar Puerto aldera. Sinistu hankoa beste mundu bat dela, handik iezen beharrik ez da. Ondo zagozu, ni ondo nago. Ondo zagozu, ondo za, ni ondo nago. Ikusiko dituretan balea, ipurdik izena dantza. Entzungo denborako kontu zara, itxas lamian nauta. Erdu guazen lehen bailen bar Puertora, naufrago kalduen irlara. Ez izetu zurik ez seinalerik, bueltako txaluparik ez da. Ondo zagozu, ni ondo nago. Ondo zagozu, ondo za, ni ondo nago. Ondo zagozu, ondo zagozu, ondo zagozu. Esto es nolako tempoa, ez da? Garai hartan 2000 urtean izango zen hori, Bar Puerto emanaldia iritsi zen, eta kontua da oso gauza, bizia bada hor. Eta oso gauza berezia gertatu zitzaigula familian. Amonaren etxea bota zuten justo 2000 urtean, justo urrengo mendea eta milurtekoa hasten zen egun berean. Ez egun berean, ez zuten batean bota, baina bian hasi ziren ja etxea botatzen. Orduan auzo oso bat bota zuten, kale oso bat, errepide bat egiteko, eta horren karietara edo hasi nintzen Josu Izagirrerekin, herriko lagunatekin, grabatzen testigantzak auzo horri lotutakoak edo Ondarroko herriari lotutakoak. Eta mende oso bat hartzen zuten, benetako testigantza ziren. Eta asmoa izan zen testigantza horiek zuzenean botatzea, pantalla batean, eta gero halako fikziozko ari bat sortzea, eta gero Mikelek kantatzea kantak eta kanta tradiziozkoak edo tradizio kutsukoak egitea. Hortik jaio zen Bar Puerto hau. Horra hartu ziren testuetan, bereziena bizita dela. Bizita kontatzen du, ies hildako belaunaldi horren historioa.
Ondarrun eta kostaldean jende asko hiltzela ihesa dela eta zela eta horre egindako poema da. Barborton gai asko jorratzen dira, badago beste bat transexualitateari buruzkoa, kanta bat. Uste dut, lehengo letra edo kanta transexuala euskeraz. Orduan agertu zela. Eta, badago hor gaien aldetik ez baita ausardia bat edo. Edo bentsat, isilean egon diren gai batzuk atera nahi bat. Hau da bizita. Heroina, larroa jotzea bezain gozoa zela esaten zuen garai batean. Medikuek esaten dute okerrera ez duela egin eguna joan eta eguna etorri, eta lasai hartzeko. Hilabetea da berriro esnatu ez dela azken ebakuntzaz geroztik. Hala ere egunero egiten diogu bizita arreta intentsiboko unitateko 6. boxera. Aurrekoeko gaixoan egar batean aurkitu dugu gaur. Inorrek zaiola bizitara gertu diotxo erizainari. Hilabetea da arrebaren hitzik entzun ez dugula. Ez dut lehen bezala bizitza osoa aurretik ikusten esaten zigun. Ez dut promesarik nahi, ez dut damurik nahi. Baitasun keinu bat, besterik ez. Amak eta biok soilik hitz egiten diogu, anaiak lehen ez zion gauza handirik esaten eta orain agertu bera ez da egiten. Aita atean geratzen da isilik. Ez dut gau ez lorik egiten esaten zigun arreba. Beldur diok loak hartzeari, beldurra mez gaiztoei, horratzek min egiten didate eta hotz naiz. Hotza zabaltzen dit sueroak. Zainetan izena. Korputz usteloni ez egingo balio. Bitartean heldu eskutik eskatzen zigun. Bitartean heldu eskutik. Bitartean heldu eskutik. Ez dut promesarik nahi. Ez dut damurik nahi. Baitasun keinu bat. Besterik ez. Baina, badaude beste gai batzuk, emakumeak ere asko hartzen dira, badago tradiziozko kanta bat, Txatxamatxari Natxu. Gaur ez dugu kantatuko ez da, Mikel. Txatxamatxari Natxu da gure etxean, Gabonetan Amonak kantatzen zuen kanta bat, eta Mikelek berreskuratu egin zuen, bere bertsioa egin zuen. Baina badago beste kantu bat. Ondarrutar batzuk aserratu zitzen. Hori ez da gure bertsioa esaten zen. Baina, hori Benitorekin gertatu da. Baina ondarruko aserrea hori doa da. Eskoda. Zuek izitzeko esaten. Da gero, badago beste, nik asko maite dut kanta hau, eta Mikelen kantetan bat, benetan ederra da Urriko poema. Urriko poeman kontatzen da, zelan 56an, frankistak sartzen direnean Ondarrun, sartu aurretik gizon guztiek ihes egin zuten. Geratu ziren soilik emakumeak, helduak eta umeak. Herrian, beldur zirelako, fusilatuak izateko, edo engaiatuak izateko. Esan nahi baita, soldadu bihurtarazteko, ez?
Eta aitonak baiez egin zuen, aitona Hipolitok. Eta amona Amparo bakarrik geratu zen, alabekin, etxean. Eta ez zuen ezer jakin hilabetetan, non zer nuen senarra. Eta bakizuek gero sartu ziren italiarrak, sartu ziren karlistak italiarrak eta herrira. Eta imaginatu emakume batentzat ze egoera da hori ez. Soldadu batzu datoz, eta oso egoera gogorra da. Egon ziren bortxaketak, egon ziren nolako kontua. Eta kanta hau, kanta Mikel egin zuen, baina letra hau imaginatu nuen amona, bere buruari galdetzen, noiz etorriko zen aitona etxera. Eta badago irudi bat, eta hori Mikelek bere amona edo aitona amona edo hortik atera zuen, eta da nola zelei batean amantala zabaltzen da, ze letra ez da guztiz nirea berak ere irudi bat sartu zituen. Ia, isorratzeko. Eta bat da, zelan, zuri beltzezko argazki horietan, da garai bateko argazkitan agertzen dira aitona amonak, eta amantantxo bat agertzen da, zelaian jarrita, amantala edo mantela, zu kuadro duna, mantela, eta han egiten zuten merienda, ez? Hori da, urriko problema. Zain dagoenaren forma. Iritsi dira notizia, iritsi dira eskutitza, baina ez zure. Igaro ziren egazkinak, errez dituzten zubidan, isildu bazterra, isildu dira bazterra.
Barporto batoz poema batzu. Barportoko poema dira entzutekoak. Barporto barkatu. Hau salto bat egin dugu. Eta egin genuen urrengo lana, elkarrekin egindakoa izan zen zaharregia txikiegia agian. Hori izan zen, oso historia poeta dauka horrek atzean, Barporto oso ondatera zen, da gustora geratu ginen, da gero Elizabeth Macklin, igual batziko ezagutu gara zuen, idazle New Yorktarrak gonbidatu gintuen ara, poesia eta musika emanaldi batzuk egitera, New Yorkera, esan nahi dut. Eta egin genituen alako emanaldi batzuk. Eta nik uste dut hori, niri bentzan personalki aste horrek aldatu egin ninduen, ez? Aste bete hon ginenan, New Yorken 2003an, eta hainbat emanaldi egin, Mikelekin, Rafarekin, Bingenekin. Eta azkenengo egunean, Elizabeth, aeroportuan gendela, gua agurtzera etorri zen lagundu gintuen aeroportura, JFK-ra, eta berak esan ziren, zure poema bat, maiatza, agertuko da New Yorker aldizkarian, The New Yorker aldizkarian. Eta esan egon, egon zara aste osoa hau esateko. Eta bere esan zuen, nahi nuen idaia, izan bidaia berri honekin bukatzen. Momentu ere oso ondo hautatu zuen, noiz esan berri hona. Ara joan, 10 egunan egin eta jakitea, The New Yorker aldizkariak aterako zuela poema bat, niretzako izan zen, talde oso ebentzat izan zen nolako oso handi bat. Eta geroztik etorri ziren, bestelako argitalpenak eta bestelako, egin ditugun bestelako emanaldiak, ez. Maiatza? Zautzen duzuen maiatza? Maiatza da aspaldi... ikusi izan dut, laguna, baina lagun bat ezkutatu gintzala, eta gero 10 urtetan ez dut ikusi, berari idatzi nion. Begira, sartu da maiatza. Zabaldu du bere betazal urdina portuan. Erdu, aspaldian ez dut zure berri izan ikarati zabiltza eta umetan itotako katakume haiek bezala. Erdu eta egingo dugu berba betiko kontu ez. Atsegin izatearen balioaz, zalantzekin moldatu beharraz, barruan ditugun zuloak, barruko zuloak, nola bete. Erdu. Sentitu goize aurpegian, goibel gaudenean dena iruditzen zaigu ospe. Adoretsu gaudenean atzera, papurtu egiten da mundua. Deno gordetzen dugu betiko besteren alde ezkutu bat dela sekretua, dela akatsa, dela keinua. Erdu eta larrutuko ditugu irabazleak. Zubitik jauzi egin geure buruaz, barre. Isilik begiratuko diegu portuko garabiei, elkarrekin isilik egotea baita dizkidetasunaren frogarik behinena. Erdu nerekin, herriz aldatu nahi dut, nire gorputza oingo batera utzi eta maskot batean zurekin batera sartu. Gure txikitasunean, mangolinoak bagina bezala. Erdu. Zure zain nago, duela urtebete etendako istorioa jarraituko dugu. Ibai ondoko urki zuriek, uztai bat gehiago,
Ez balute bezala. Ez balute bezala. Badago anekdota poli bat, New Yorken igual batzuk jakingo duzue. Emanalditako batean, ez dut izan zela Victoria, soto bat. Metro bat zama, trena zama? Areto bat, soto batean, afroamerikarrak. Trena bat zena? Bai. Cornelia Street Cafe, hortxe. Horren torri zen, New Yorkeko poeta bat, Phyllis Levin. Ez da gero nik kontatu dudan Bowery etorri zela, baina hori dira idazlearen bakizue nola aldatzen ditugun gauza gu, errealitatea eta fikzioa hori. Eta... Manipulatu esatzen da. Ez manipulatu egiten dute politikari. Dano pixea da. Hori ez da broma. Eta Phyllis Levin honek esan zigun, emanaldira etorri baino lehen, egon zela Basque edo esatuko zuen hor interneten da bilatzaile batean, da agertu zitzaion Basque testuak, euskarazko testuak, eta berak ez zuela ezer ulertzen, baina konturatu zela isa edo X asko zeudela testuan. Hori gertatzen da euskaraz, baina baita ere katalanez. Eta berak esan zidan, soilik isetan jartzen baduzu arreta, zuen hizkuntzak ematen du altxorraren mapa, ez isa. Lerra egin ez da, azkenean bilatuko duzula, aurkituko duzula mapa hori. Eta iruditu zitzaigun oso definizio polita, ez hizkuntza batena soilik, baita ere hizkuntza bat ikasteko prozesuarena, ez da nik uste batzuek, ari zaretela horretan, euskara ikasten, azkenean da altxor bat, bilatzen joatea eta azkenean aurkitzea. Hori, ez dugu asmatu, hori emakume honek esan zigun. Eta orduan bidea hortan konturatu ginen gainera, euskarak, orain oso baikorra gara, esaten dugu milioi bat garela, milioi bat hiztun, baina milioi bat hiztun New Yorken ez da ezer, oso baten zatitxo bada, besterik ez. Eta hori kontuan izan da, kanta bat idatzi genuen, euskarari buruzkoa. Eta, orain, ez da bai da dudez, azkeneko aldian hor, Inglaterran egon nintzen Birminghamen da hango irakasle batek, Aston Universitateko batek esaten zidan, milioi bat ez dela gutxi. Hizkuntza baten hiztunak kontuan izan da. Egongo errela munduko hizkuntzen erdia, baina askoz gorago, kopuruak kontuan izan da. Egun batzutan loak hartzen hau pozik, hori pentsatuta. Eurrengo gunean pentsatzen dut, baina milioi bat ez da inbeste hizkuntzaren bizitzari eusteko, hori azkenean da gure esku dagoen zerbait, ez hemen dauden hona esku. Mundu dari. Munduari begiratzeko modua laguntzarrekin kantatzeko modua mane guzkia hartzeko modua itxaroten jakiteko modua
usaitzeko modua hautuan egarra egiteko modua ez zonen aia ez ederren aia zargia txirekiagia begiratzeko modua galdera egiteko modua eskutik heltzeko modua haldez egiteko modua Zaharregia txiki hortan, poemak eta kanta tartekatu genituen, eta badago poema bat kukua izenikoak, kukuak esan nahi du pixkat nola bakoitzak bere erara ikusten duen errealidadea. Naiz eta errealidadeak hor dira guen. Hauxe da kukua. Apirilaren hasieran entzun zuen aurrena kukua. Urduri zebilelako behar bada, kaosa ordenatzeko joera horrengatik behar bada. Kukuak zein notatan kantatzen zuen, jakin nahi izan zuen. Hurrengo arratsaldean hantxe zegoen basoan zain, diapasoia eskuan, kukuak noiz kantatuko. Diapasoiak ez zioen gezurrik, si-sol ziren kukuaren nota. Aurkikuntzak bazterrak astindu zituen, mundu guztia frogatu nahi zuen bene-benetan, nota horietan kantatzen ote zuen kukuak. Baina neurketak ez zetozen bat, bakoitzak bere egia zuen. Farrez direla zioen batek, mito besteak. Ez ziren ados hartzen. Bitartean kukuak kantari jarraitzen zuen basoan. Ez zizol, ez farre, mido ez da ere. 1000 urte lehenago bezala kukuak kantatzen zuen, kuku, kuku.
zaharregia hori bukatu zen, ez? Ertzainakeko Josu Zabalak esaten zigun gu ginela ertzainak, baina poesia. Zer nahiko... Oso eskusadora. Eskusadora, baina esaten zuen ez kalitateari... Punki batzu ginen. Bai, punki batzu ginen. Estenatoki gainean poesia eta musika kantatzen. Eta gero, badakuntza bere bideari ekin genion, Bingen Mendizabal, musika egiten zizen, jarraitu zuen, bere pelikuletarako, Secretos del Corazón, Kantxaka, honen pelikula oso ezagun. Gero, Mikelek, akina bere ibilbideari jarraitu zion, nik idaztearekin nion, eta Mikel Valverdek bere marazke egiteari eta Rafak bere ibilbide propioari, rock musikan. Eta hainbat urte eta gero, 10 urte, hain zuzen, erabaki genuen berriro biltzea eta berriro proiektu bat egitera. Naiz eta Mikel eta Biok egin genituen gauzak elkarrekin, baina laurok biltzen gintuen egitasmoa Jainko Txikita Jostaleri gura izan zen. Iaz denean, ez? Urteri? Bai, iaz Bai, 2 urte, ez? Iaz lehenean, ez? Eta iaz lehenean ezaten da euskaraz? Euskaraz urte. Ondarrun bai. Orduan, aurrepan etxenikek esan zidan Ondarroko euskara zela euskararik ez garbiena, baina bai onena. Hitz egiten zelako. Erabiltzen zelako, hain zuzen ere. Bueno, iaz lehenean. Eta, Jainko Txikita Jostalari gura, egitasmo berria, zaharregia txikia agian bezala New Yorken hasi genuen, Mikeli otu zitzaion, New Yorken hastea berriro. Eta han biltzen dira hainbat kanta eta poema berriro, eta badago bat, ditzako da nik egin dudan gauzarik onena, Aztu novelak eta horiek, prentzan da oso ondo geratzen dira, eta kritikagien eskuetan da holan, baina nik egin dudan gauzak onena da poema bat. Eta, nola zitzaizun? Elu zitzaidan mobilera, errikorrera, holako gaurri baten. Ez? Bai. Ez dut nahi lasmatzen ez. Hori da, hola elu zitzaidan. Ogeratzeko ordua esan eta poema berantia esan. Eta, esaten, kirmen ordua betan idazten. Halako iturari bez dauka, eskaituen beste. Osea, bombardeatzen mesu zena. Eta mesuak gutxi gorera Horazio Mikel iruzu kasu honi, halako zerbait ez da. Eta, zoze, gehiago idaztezu baina enoa kontatzen. Eta zabaldu nuen, irakurri nuen, eta inpaktauta geratu nintzen. Letrarekin eta esaten zuenarekin eta atzean gordetzen zuen guztiarekin eta hola lokartu nintzen poema buruan eta halako konstelazio bat osatzen zuten hitzek eta goratzen naiz usaintzen nula musika eta usaintzen nula kantua. Oberatzerak orduan esaten nuen, hor daukat. Naiz eta gitarrarik esartu zeba esaten hortxe dago kantua. Eta hola lokartu nintzen eta esnatu nintzen niretzako goiz bintzat eta arpegiak arbitu horretik, ezer egin horretik, esaten dena egunari hasiera eman horretik hartu nuen gitarra olako behar erabateko batez eta hasi nintzen konponitzen. Ura zan egin behar nuen lehenengo egitekoa egun hartzen. Eta ordu terdian edo bukatu nuen, hemen txea kantua badukat. Uste dut egintzela altzatuko
aulkitik kantua egin, zelan egon eta batzuetan hola esatuzu, Mikel, hasita bukatu, eta hola zein duen, ez da, gero janitzen arpeia garritzen eta eguna hasten. Hoize, bada lagun bat izkenetako kantua lagun, elkarreko lagunin bati berak anaia ziren, iaia. Eguzua zinten, ez da? Ez da, Bigarren eguzua. Bigarren eguzua. Horik, poemak gauzasko ditu nintzako da alako galera handi batek beti matizu alako zaplaztekoa eta bizigaren ziztu bizi hau eteten du denbora atez bentzat eta nola egiteko argitasun emate izu, ez da? Eta argitasun hortan idatzetako poemak iruditzen zaizkit. Eta lagun honi nik ia inoiz genion entzun gaizki esaka inoren lemotik. Ez eukan oitularik. Non eta herri honetan, kirol nazionala, internazionala, ez da, eurra ematia. Antza hona da, ez dakit, zeurekan lortzeko, baina eta danok ere izan dugu, ez? Aitzoli enion oso gutxita, ez dugu horazan, aitzoli baino. Eta oso zale ditzen zaitu. Beraz zerrak izango zituen, eta bere pentsamendu negatiboa, baina kidea. Zerrezango adizkidekutu nena izaldatu hainbeste hau mundu hau argitari onartu indutu hainbestez eder basoan berdetasunak eta iriztu bian lizunak zoratzen haute oraindik bioztu arren etorkizuna zalantzarako daukatasuna aiuru zauden igandu oiko amesten jarraitzen dut tortan jartzen dut bizia bere ala jartzen hauzu betiereko aurreritzia etxean hildako emazteak eskubide duinen ebazteak arrazoi dela lutsoa Justizia ez da gaztera, ez da gaitza hori ebaztera behatuz gure pausoa Eskortasunako gaitzen begiratzen dut argira Zori gaitzak beharrean dira baina benkatuz bizira Berdin ditutak atxak zuzenduko dizkitazken atxak marketxan izorionen Dena ugalaraziko goiatxak agurua baitzen ahuman atxak maite mintzen aiz pertsonez Zure inteligentzia beraz egiten dut gehien mirar Kulturaz bizitzaz denaz problemak deustez badira Egia izaten da bakuna, errealitatea zurruna eta bakana loria Lortu nuen denok nahi bezalako mutil laguna ezagutzeko zoria Zer esangoa dizkidekutu ena izaldatu hainbeste hau mundu hau argita hiru onartu indut orain bestez Traru, laru, laru, laru
Bueno, hau, letra hau jaio zen, zarren hau ezagutuko zuen Mikel Laboarena, baina berez da Xabier Leterena. Mikel Laboak egin zuen hartu Xabier Leteren hitzak eta bere musika jarri ez. Eta pixka moztu egin zuen gainera. Baina Xabier Leteren letran konturatu hasierako bertsoa oso komplikatua da, barne rima dira, eta gero ja, ematen du Alberto egin zala eta ja. Ez du egin errima komplikaturik egiten. Bueno, hor, gure hortik jolas bat izan zen, ez? Mikel Laboari egindako omenaldi bat, Aitzoli egindakoa nola ez, eta lehenengo bertso horren egitura komplexu horrekin sortutako bertsoa dira. Bueno, gola gutxe, atzo bertan lagun batekin berak izan ditu ikiak, eta emakume lagun bat, eta berak esaten zian nola gaur egun emakumeek egin behar duten bularra emon, lanera joan, guapa egon, dena ez. Garai batean, esaten zion, feminismo eritzi zenean, biberoi aldarrikatzen zen, ez? Nolabait partekatzeko, ez, gizon eta emakumeen artean, umeen zaintza. Eta orain, esaten dugu, jakina bularra batean eta hona dala, baina ez da bakarrik hori, da hori lana, guapa egon, etxeko lana eta dana, ez? Eta, bueno, urrengo poema da Jainko Txikita Jostalari ura deitzen da. Eta da pizkat emakumei idatzitako poema bat. Esplikatu zuen, Jaintz. Bai, esplikatu dut. Bueno, sortzen da, bakizu ez lan estetika kontu hauek, eta zena guapa egotea eta ez egotea eta holan, nire neskak esan zidan, kendu nahi zituela orinak, berak orina asko ditu. Eta aspertu intzala orinekin, kendu nahi ditut, eta orinak ere kendu egiten dira. Pasado pekak dira orinak, Eta niri iritzu zitzaion hori zela, holako delitu ekologikoa. Eta horregatik idatzi nion poema bat. Eta poema honek, bere eragina izan zuen, ze oraindik, edo ez zen oraindik ez baititu kendu. Jainko Txiki eta Jostalari ura.
Orinak marraztu zizkizun jainko ura izan gura nuke. Jainko txiki eta jostalari ura, milaka puntutxo margotuz zure azalean. Atsegin ditut zure orinak, atsegin dut kontatzea izarrak balira bezala, eta izar berri bat aurkitzea egunero, supernova bat kausitzen duen astronomoa berez, zure bizkarreko tokirizk eskutunean, edo zure bularren azpian. Zure azala neure behatzarekin ibiltzea dut gustuko, jarraitzea planeta ezberdinen artean sortzen diren lerro ikusezinak, astiro, teleskopiorik zehatzena bezala. Zuk diozu, ez zaizkizula gustatzen nahiago zenukela horinik ez izan azal zuri lauean. Baina zer egingo nukenik orduan, nora ezean dabilen itxasgizona nintzateke gau itxian. Gogoan dut, horin bat eskatu nizula ezagutu ginen gauean, begiaren alboan duzun hori. Nahikoa nuen itaka txiki hori nire etxea bertan eraikitzeko, eta zu eskuzabal esan zenidan. Denak izango dira zuretzat, guztira zenbat ditudan, asmatzen baduzu. Orinak marraztu zizkizun jainko ura izan gura nuke, jainko txiki eta jostalari ura, eta musu eman gauero zure orinei. Banan eta kontu handiz, desitxatx ez daitezen. Bueno, amaituz gongo gara, ezta? Azkenengo egingo dugu, badirudi autobusa gadoala. Eta, bueno, atzana da herri zaharra. Herri zaharra da gure herriari buruzko kanta bat. Zelan elkar muturka ibili garen, ez? Azken urteotan, baina aldi berean, jakin izan dugun, edo badakigun behintzat, elkar ondo hartzen, gogoan hartu behar dugu. Bakizue, Michelena, bigarren ez aipatzen du gaur Michelena, ez da? Igual eskualtzan diagati da. Michelenak esaten zuen maite, maite zaitut hori. Hori ez da jatorrizko euskarazkoa. Horre ditu 2000 bat urte. Ez ditu 5000 edo 7000. Da hitz indo-europearra, bat izo euskara dela ez indo-europearra, duela 3000 urte baino gehiago dituen hizkuntza bat. Eta torri zirenean indo-europearrak ona, karzitu zuten kultura, karzuten urdina, eta karzuten hitz bat. Eta hitz hori zen maite zaitut. Orduan nik betxatzen dut euskaldunak izan garela beti maitale txarrak. Ez baik enuen hitzik, maitasuna adierazteko. Este es oso guzo. Orain bezala, orain baita zaitut, normalean ez da, euskaldun batek ez du. Gauza galatu dira. Ondarro igual ez da. Eskerrik asko. Lurra eta itxasua batera doa, horrela zion marina zarak, arrantzarik ez baratzen zuan. Kimuak ernezean orduan txe, gerturatzen arraina kostara,
aroa eta herri zarra da gurea gure berbek badituzte milaka urte eta herri zarra da gurea baina badakigu elkar onartzen Gustatu da udalen hotza kostatu bazterrak epeltzea frutuak lotxaz itxasuetan hodeiak azkardoa zerua lau zaumelak baduaz leutzen hodeiak azkardoa zerua baina badakigu elkar onartzen Nagoen lekuan geratuko naiz lehorra behar du itxasoak ala norberak lagunkoak eta herri zarra da gurea gure berbek badituzte milaka urte oinaztearen badakurea eta badakigu elkar onartzen hodeiak azkardoa zeruan lau zaumelak baduaz leutzen